Kaixo kafetaguneko adiskideak. Zelan zaudete, eneko nauzue eta nire lankidekin batera kafetaguneko lantaldearen partenaz. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai guztiekin gatoz zuengana zuzenean, gure YouTubeko kafetagunetik kanalean. Gogoratu, zuzenean ikus gaitzakezuela, hala ere gure kanalean orain arte eskainitako hitzaldi guztiak bertan entzungai eta ikusgai dauzkazue. Eskerrik asko, kafetaguneko langileok osotzen dugun lantalde partearen guztiaren izenean eta espero dut minutu entretenigarriak pasako dituzuela. Beraz, eskerrik asko gaur gugaz zuzenean egoteagatik. Eta gaurko gaia, zein da gure gaurko gaia? Nire karpeta hau da. Eusko Jaurlaritzak daukan nire karpeta atala. Azken finean izan ere gogoratu gaur egun izapide eta tramite guztiak interneten bidez sarean egiten ditugula. Gauza da, Eusko Jaurlaritzak gaur eskainiko dizuedan nire karpeta atala daukala. Eta bertan egin daitezkeen gauza guztiak gaur ikusiko ditugu era errazean. Hau da, oso era errazean. Beraz, gurean gaur Eusko Jaurlaritzaren nire karpeta. Azken finean, zer deritzo nire karpeta? Azken finean, Eusko Jaurlaritzarekiko harreman elektronikorako herritarren karpeta. Azken finean, laburbilduz, zeuk edo neuk, Eusko Jaurlaritzagaz harremanetan ipintzeko atala edo karpeta. Zertarako espedienteak kontsultatu, jakinarazpenak eta komunikazio oharrak, egindako edo egiteke dauden ordainketak eta baita ere ziurtagirien kontsulta. Azken finean gauza anitz egin daitezke. Hala ere, gero gauza hauek nik geroago aipatuko dizkizuet. Eta non kokatzen da edo non kokatuko dugu Eusko Jaurlaritzaren nire karpeta dalako atala? Egoitza elektronikoaren barruan. Gogoratu gaur erakunde guztiek egoitza elektronikoa daukatela. Zertarako sarean internet dela medio izapide eta tramiteak etxetik egin ahal izateko. Beraz, Eusko Jaurlaritzaren egoitza elektronikoa, hau da, Euskal Autonomi Erkidegoko Administrazio Publikoaren egoitza elektronikoa, herritarrentzako informazioa eta tramiteak eskuratzeko gune segurua deritzo. Azken finean, egoitzaren identifikazioa, hau da, gailu seguruko zigurtagiria dauka, zertarako zigurtasuna bermatzeko. Hau da, zeuek sarea dala medio, internet dala medio, tramite ofizial bat egitea, baina segurtasun bat bermatzea. Azken finean, tramite hauek normalean ofizialak eta garrantzitsuak izaten dira. Eta titulartasuna, nordeko titulartasuna edo erantzunkizuna, gobernantza publiko eta autogobernu sailak. Beraz, azken finean honek tramiteak eta egiten ditugunean segurtasun bat eskainiko digu. Azken finean egiten ditugun tramiteak beti ere ofizialak eta ezagunak izaten baitira. Eta zer egin dezakegu egoitzaren zerbitzu eta tresnei dagokionez? Eusko Jaurlaritzaren zerbitzu eta izapideak ezagutzea, espedienteen jarraipena geroago ikusiko dugun nire karpeta atalean, Euskal Herriko
agintaritzaren aldizkaria, Bob dalakoa, enplegu publikoko prozesuei buruzko informazioa, oposaketak adibidez, baita ere kontratatzaileen profilean sartu, kontratazio publikoak ikusteko, horrez gain niri ordainketa, hau da, administrazioaren ordainketa pasabidea bebai, eta horrez gain modu edo era elektronikoan dokumentuak bidaltzeko aukera, dokumentuak sinatzeko aukera, eta baita ere dokumentuak egiaztatzeko aukera. Beraz, azken finean, olako aukera asko izango dituzue egoitza honen barruan. Eta adibidea jartzearen, imaginatu, sartu zaitezte zeuen ordenagailuaren edo mugikorrean baita ere bilatzailean, eta jarri ezazue linka edo baita ere Eusko Jaurlaritzaren egoitza elektronikoa, eta olako pantaila topatuko duzue. Eta pantaila honen barruan, imaginatu, ezagutu egoitza, zer den, egutegi, ohar teknikoak, horrez gain, informazio orokorraz gain, tramite eta zerbitzuak, kestak, tramiten katalogoa, geroago ikusiko duzuen nire karpeta, iragarki, erregistro, faktura, datu, gailu, azken finean tramite eta zerbitzuen atalean aukera asko topatuko dituzu eta gehien bat ulerterrazak izaten dira eta topatzeko baita ere errazak. Horrez gain, informazio publikoa, kontratazioa, enplegua, aldizkariak eta aukera gehiago. Azken finean, web orrialdea nahiko intuitiboa eta ulerterraza da, gaur bertan sartzen bazarete. Horrez gain, tresnak, dokumentuak bidali, dokumentuak sinatu, azken finean noizbait dokumentu bat sinatu behar baduzue, hau zera zeuen web orrialdea. Eta zalantzaren bat baduzue, tramitatzeko laguntza eta erreza ere, eskuragai daukazue web orrialde honetan. Baita ere gidaliburu eta noizbait arazoren bat izanez gero, zuzeneko telefonoa ere, pantailan ikusten duzuen moduan badekozue. Beraz, gogoratu nahiko web orrialde erraza dela eta edozein momentutan eskuragai daukazuela. Azkenean, olako sede elektronikoa ere deitzen zaio, egoitza edo sede elektronikoa. Eta gauza ere, egoitza elektroniko honen barruan, lehen aipatu dizuedan nire karpeta atala eta daukazuela. Azken finean, gaurko protagonista, bai, bulego elektronikoa duzue, baina egoitza edo bulego elektronikoaren barruan dagoen nire karpeta atala. Zer egin dezakegu nire karpeta atalean? Espedienteak. Izapidetan daudenak, hau da, prozesuan daudenak eta baita ere bukatutako zeuen espediente eta eskaerak. Dokumentu bat aurkeztu behar baduzue, nondik egingo duzue? Nire karpetatik. Jakinarazpen eta komunikazioak, hau da, notifikazioak. Jasotzeke daudanak, jasotakoak eta baztertutakoak baita ere. Ordainketa prozesuak, hau da, ordainketa plataforma edo ordainketa pasabidea, eta baita ere noizbait. Ziurtagiri bat kontsultatu behar baduzue, nire karpetatik egingo duzue. Azken finean, aukera asko dauzkazue, etxetik edota mugikorretik egin ahal izateko. Eta nire karpetara nola sartu zuzenean, egoitza edo bulego elektronikoen sarbidea daukazue.
hor pantailan linka edo enlaza ere badeko zuen, hala ere zeuek edozein bilatzailetan Googleen adibidez. Nire karpeta jartzen baduzue, zuzenean topatuko duzue. Hala ere, nik geroago adibide bat jarriko dizuet. Beraz gogoratu, bulego elektronikoan edo baita ere edozein bilatzailetan nire karpeta jarri eta aurrera. Nire karpetan sartu eta gero, giltza bat behar dut, pasaitza, klabea, normalean zeuen karpetara sartzeko aukera desberdinak dauzkazue. Normalean bakuagaz egingo duzue, hor pantailan ikusten duzuen logoa, BHQ deritzona, bakuagaz egingo duzue. Gogoratu, oraindik bakua ez baduzue, hartu ezazue kazetagunan itxordua eta bakua egingo dizugu. Beraz, zeuen karpetara sartzeko aukerarik onena bakuagaz. Hala ere, aukera gehiago dauz. Bai, ziurtagiri digitala erabiliz, edo ziurtagiri profesionala erabiliz. Beraz gogoratu, ikus ezazue etxean zer daukazuen. Bakuaga sakatu eta gero, hau da, nola sartu nahi dut? Bakuaga. Bakua sakatu eta zer topatuko duzue? Hurrengo pantaila, lehenengo zure nana sartu beharko duzue zeuen DNI-a, ondoren zeuen bakuaren pasaitza. Eta hori egin eta gero, jarraitu, sakatu eta zeuen mugikorretan, zeuen telefono mugikorretan SMS bat jasoko duzue, mezu bat, eta bertan jasotako zenbakiak sartu beharko dituzue. Segurtasuna bermatu ahal izateko. Beraz azken finean gogoratu. Bakua erabiliz, DNI-a, pasaitza, eta mugikorran jasoko duzuen mezua. Bertan sartu eta aurrera, zeuen karpetaren barruan zaudete. Hori egin eta gero, zeuen karpeta 7 atal izango ditu. 1. Espedienteak, 2. Jakinarazpen edo notifikazioak dalakoa, 3. Ziurtagiriak, 4. Ordainketak, 5. Zirriborroak, hau da borradores dalakoa, 6. Nire profila eta 7. Nire karpetan sartu eta gero, era seguruan izteko edonork nire espedientetara sartzeko aukera ekiditeko. Beraz, hauek banan-banan ikusiko ditugu. Espedienteak, egindako erregistro espediente guztiak agertuko zaizkizue, beti ere, imaginatu nik eskaera bat egin dudala, eskaeraren egoera ikuskatzeko, zelan dabilen jaso duten, aprobatu duten, zelan dagoen. Eta hor azken finean zeuen espedienteak kontsultatuko dituzue. Horrez gain, jakinarazpenak, oharrak, notifikazioak, hau da, administrazio publikoak mezu elektroniko edo SMS bidaliko dizu, bai mugikorrera, eta mugikorreran ikuskatzeko aukera izango duzu, baina horrez gain, nire karpetaren barnean jakinarazpenak atalean bertan ikuskatzeko aukera izango duzue, baita ere deskargatzeko, zertarako, imaginatu imprimatzeko, impresora erabiliz, edo deskargatu eta gero zeuk beste erakunde bati bidali ahal izateko. Beraz jakinarazpenak, izapide edo espedienten ebazpenak, errekerimendu edo zuzenketak, hau da imaginatu eskaera bat egin duzula eta informe bat, txosten bat
faltaia txula bidaltzeke dagoela, bertan esango dizuete, bai, eskaera aurrera doala, baina hau hori edo ura faltaia txula. Zeharpenen edo disiplina prozeduren jakinarazpenak, ordainketa abizuak eta baita ere informazio komunikazioak. Hirugarren atala, ziurtagiriak, ikasketa ziurtagiriak, trebakuntza ziurtagiriak, elkarteen erregistroak, jende askok eta askok elkarteen erregistroak nire karpeta atala de medio burutzen ditu. COVID txertaketa, COVID garaia izan zeneko txertaketa ziurtagiriak nora bidaltzen zituzte? Nire karpetaren ziurtagiri atalera. Eta horrez gain aukera gehiago baita ere bakoitzaren behar izanen arabera. Beraz, nire karpeta atalean ziurtagiriak. 4. Ordainketak, egindako eta egiteke dauden ordainketak kontsultatzeko aukera eta baita ere zeuek online ordainketak egiteko onlako enlace edo sarbidea. Zeuek zeuen etxetik edo mugikorretik pendiente dauzkazuen ordainketak egiteko. Zirriborroan dauden eskaerak, hau da, zeuek imaginatu eskaera bat egin duzuela, baina pendiente dagoela, zeuen olako borradore edo zirriborrotarako aukera ere hemen izango duzue, imaginatu nik eneko gaur eskaera bat egiten hasi nazela, baina momentuan blokeatu nazela. Orain arte egindakoa gorde egingo dut, eta eskaera pendiente geldituko da. Zirriborro moduko batean, beste egun batean bukatu ahal izateko. Zeuen profila, zeuen telefonoa, zeuen pasaitza, zeuen argazkia, zeuen telefonoa. Hemen, zeure profilaren barruan, zeure datuak topatuko dituzue. Hori baino ez. Izan ere imaginatu, telefonoan aldaketa egin behar duzuela, posta elektronikoan aldaketa egin behar duzuela, hemen aukera izango duzue. Beraz gogoratu, egoitza elektronikoaren barrean, nire karpetaren barrean, azken finean, administrazio publikoagaz, tramiteak egiteko aukera izango duzuela. Eta hauze komentatu da gero nik, adibide bat jarriko dizuet. Hau da, imaginatu, gaur bertan zeuen karpetara sartu nahi zaretela, ez? Zuzenean, Googlera sartu, edo Yahoola, berdin zait. Bertan, nire karpeta tekleatuko duzu egolako era errazean, nire karpeta. Baita ere, linka edo enlacea jartzeko aukera duzu, bi aukera eskuragai dauzkazue. Hori egin eta gero, bai euskaraz eta bai erdaraz. Gogoratu ostegunean, hitzaldia erdaraz botako dugula. Kasu honetan, nire karpeta sede elektronikoa. Hor pantailan ikusten duzuen moduan erraz egingo dugu. Bertan sakatu, nire karpetan sakatu eta web orrialdean gaude. Bertan investigatzen hasiko zinatekete eta bapartean hor eskumaldean sartu nire karpetara ikusiko duzue. Sarbidea eta behar sartu nire karpetara. Bertan klikatu, bertan sakatu eta aukerak. Zeuen karpetara sartzeko aukera desberdinak. Bakua, ziurtagiri profesionala edo ziurtagiri digitala. Profesionalek aukera daukate, ziurtagiri digitala txartela. Txartelagaz, baina normalean geuk errezena BAK-kua erabiliko dugu. Bertan sakatu eta nana eta pasaitza. Zeuen nana idatzi, beti ere letragaz,
bakuaren pasaitza jarri eta jarraitu egingo dugu. Eta segurtasuna bermatzeko beti ere beak akua erabiltzen duzunean, beti ere zeuen DNI-a eta pasaitza sartu eta gero, zeuen mugikorretan, zeuen telefono mugikorretan, hau da, mezu bat jasoko duzue, SMS bat, betiko mezu bat. 7 zenbaki, zeuek beti ere eskumako 4 zenbakiak jarriko dituzue. Mezua, nork bidaliko dizue mezua? Izenpek. Beraz, gogoratu, izenperen mezua jasoko duzuela. Eta, zenbakia jarrita gero, zeuen karpetan barne zaudete. Hori besterik ez. Eta behin zeuen karpetan sartuta zaudetenean, lehen aipatu dizkizuedan espedienteak. Espedientez gain jakinarazpenak, normalean beti ere menua non topatuko duzue? Ezkerraldean, eta informazioa pantailaren erdialdean. Beraz, espedienteak, jasotako jakinarazpenak, ziurtagiriak eta ziurtagirien barnean hauek ikusteko aukera eta baita ere deskargatzeko aukera. Horrez gain, ordainketak, egindako ordainketen olako historiala eta baita ere ordainketaren bat egin behar duzue, imaginatu izun bat edo zer bat dalakoa bertan egiteko aukera izango duzue enlace edo linkaren bitartez. Hau da, azken finean, nire karpetatik olako ordainketa plataformara edo ordainketara pasarelara bidaliko zaituzte. Ordainketez gain, zirriborroak edo zeuek egindako eskaeraren zirriborroak ikusiko dituzue, eta baita ere zeuen profila lehen aipatu dizuedan telefonoa, izen abizenak, korreo elektronikoa, edo noizbait aldaketarik egin behar duzue bertatik egiteko. Azken finean nahiko intuitiboa eta erraza izaten da. Eta horrez gain, urten edo irteteko aukera beti ere gogoratu bertan oso informazio pertsonala izango duzuela. Eta nire karpetatik bukatu eta gero beti ere urten edo irten aukeran sakatu beharko dudala segurtasuna bermatzeko eta edonor nire izapide edo tramiteak ikusi ez ditzan. Beraz gogoratu, irten ere aukera garrantzitsua dela. Beraz gogoratu eta gaurko hitzaldiagaz bukatzeko. Laburbildez, egoitza elektronikoa, Eusko Jaurlaritzaren egoitza elektronikoa, sede elektronika, eta horren barruan nire karpeta atala. Nire karpeta nola sartu beakakua dala medio, zertarako jakinarazpen ofizialak jasotzeko, zigurtagiriak deskargatzeko, ordainketak egiteko, dokumentuak igartzeko, bidaltzeko, eta baita ere dokumentuak internet dala medio sinatzeko. Azken finean aukera asko izango dituzue. Eta gauza da, aukera guzti hauek bai, tablet, ordenagailu, mugikorretik, edozein gailutik egiteko aukera izango duzuela. Eskerrik asko gaur gugaz zuzenean egoteagatik, eta gogoratu sare sozialetan murgilduta baldin bazaudeta, bai Xen, Facebooken, YouTubeen, TikToken gaudela eta baita ere Instagramen. Zeuen herrietan bloga badekogula eta baita ere web ataria. Egun ona izan dezazuela eta laster arte. Adi egon zaitezte, izan ere kafe eta guneo, astero erronka berriekin bai dator. Eskerrik asko eta hurren arte.